apatan, bateko basarri baten, hori ez da gintzun dago zuen, egon zen gizon bat eskututa 30 urte. Bai. Zela zeuka egin zen gizon horrek, horatzen za horrekin? Ama bizenta, baina gizona esakotan, terriblena ataia zan. Ze basarritxakoa zan? Ze basarrikoa zan? Terrible, Bai? Apatako terrible. haren anaia. Terrible apatan ezaguna dira. Bai, eta orduko kontuak badakizu zergatik eskutu zan ero, Bilo gaitek, harak eskutatu guen. bai, Noren beldur. Da, zeba bidarra hongain haren nobizia, berbetan nobizia zan, hango txekua. bai. Nobizia zan. Da, berbetan, perutzetako felizez laguna zunan, da, alaz berbetan zarretan, baina sekula antzipe buraz. Ba, basarri zan zierreta, Zierreta bai, zierreta basarrekoa. bai. Eta, zuk ezautu zinuan gizon daura? Ezautu zinuan gizon daura? Nobizia bai. Bueno, Gero atera zan eta... bai, ata esan da kabo. Nobizia bai, baina, ez? Bera, nobizia libro zeunan. Libre eta nor zan nobizia. Bizenta, Andria, no? Andria? Andria. Eta gainera laguna perutzetako... perutzetako felizez laguna onditza. Amaren laguna. Luisa perutzetakoen amain laguna. Eta zure laguna, bai? Bueno, gua, seguten nitxo maritxe, baina baduia berbetan zarretxak. Perutzetakoa zure laguna, Baina antzipez, Perutzetakoa zure laguna, Antzipez inoketzutan, antzikari. Urtetan, 30 urte. Hogeita marrute Bai. eskutota. Eskututan, itxien. Hogeita marrute. Korta.